Kaixo, ni Ira naiz. Ira, Elvira. Eta Ira, zure irakaslea, edo irakurlea, edo Ira... Tira, ez doazola. Itzali Spotify, atera arkatz gorri urdinak eta zabaldu begiak. Hasiko gara. Gaurko gaia? Ez tok amairu! Ez armairu, ez amarru, amairu, eta atxerik gabe. Baina, zer da ez tok amairu, edo zer izan zen? Erantzun laburra hauxe da, 1965 eta 1972 artean aritu zen kultur mugimendu abanguardista. Alegia, bide berriak urratu zituena. Hainbat musikari, idazle eta artista batu zituen. Ziur ezagutzen dituzuela haietako batzuk. Mikel Laboa, Jose Antonio Artze, Lurde Seriondo, Xavier Lete, Jose Angel Irigaray, Benito Lertxundi, Jorge Oteiza eta gehiago. Gerora ere bide luzea egin duten sortzaileak dira denak. Beste batean arituko gara haietako bakoitzaz luzeago, baina haien denen ibilbidean oinarri garrantzitsua izan zen ez tok amairu. Ea, zein urtetan sortu zela esan dut, eh? 1965, bai! Garai hartan, frankismoaren diktadurapean bizi ginen eta euskal kulturarekin loturiko hainbat jarduera debekatuta edo mugatuta zeuden. Trabak traba eta testu inguru gris hartan, nazioartean piztu berri ziren ideia eta moldeak ekarri zituzten lehenengoz euskal kulturara. Hori guztia, ordura arte Euskal Herrian egindakoarekin bateratu zuten gainera. Frogatu zuten baietz, posible dela berritasuna eta tradizioa uztartzea. Gazte gara gazte, ta ez gaude konforme. Gaur bertan edozein gaztek esan dezaken esaldia dirudi, ezta? Bada hala kantatzen zuen Lurde Seriondo kantariak bere abestietako batean. Funtxean horixe baitzen ez tok amairu, parean zuen errealitatearekin konformez eta hori aldatzeko antolatu zen gazte taldea. Sorkuntza izan zen horretarako hautatu zuten tresna. Sorkuntza eta nagusiki kantagintza, ez tok amairuko kideei zor diegu hein handi batean euskal kantagintza berria modura ezagutzen dena. 1960ko hamarkada hartan, musikari bide berria zabaldu zioten ahotsak entzuten ziren nazioartean. Violeta Parra Hego Ameriketan, George Brassens Frantzian, Bob Dylan edo Joan Baez Ipar Ameriketan, hamarkada hartakoa da The Beatles ere. Doinu horien guztien oihartzuna ekarri zuten Euskal Herrira Laboa, Iriondo, Lete eta Barrek. Hitzetan gai sozialak eta espiritualak jorratuz, baina baita bertso eta poema zarragoak berrituz ere. Hain urrutira joan gabe. Herrialde katalanetan ere aurkitu zuten ez tok amairu sortzeko bidea zabaldu zuen inspirazio iturria. 1960ko hamarkada hasieran Bartzelonan bizi zen Mikel Laboa eta Nova Cançó Catalana izenpeko mugimendua ezagutu zuen bertan. Lluís Llach, Joan Manuel Serrat, Euskal Herrira itzuli zenerako ezin zuen burutik kendu antzeko mugimendu bat sortzeko bultzada eta pixkanaka lagunak eta ezagunak ahoz-ahoz saretuz alaxe sortu zuten taldea. Zenbat gauza bikain egin diren beste batzuek egindakoa kopiatu edo eredu hartuta, baina ez erabili hori aitzakia bezala azterketa batean albokoari begiratzeko. Jarrai dezagun, 1965 batu baziren ere, taldearen lehen emanaldiak urtebete beranduago izan ziren, gehien-gehienak Gipuzkoan. Izan ere, Donostia zen taldekideen bilgune nagusia. Urrengo urteetan ordea, euren emanaldiak han eta hemen zabaldu ziren, baita Euskal Herritik kanpo ere, Bartzelonan eta Pon, esaterako. Kide asko kantukileak ziren, baina ez gaizki ulertu. Ez tok amairu etzen musika talde bat izan. Musikariak zirenen artean, bakoitzak bere kanta propioak zituen, eta oro har txandaka hartzen zuten emanaldietan parte. Horrez gain, poesia errezitaldiek, dantzek eta bestelako adierazpenek ere tokia zuten antolatzen zituzten emanaldietan. Haien ekimen ezagunena, 1970ean plazaratu zuten ikuskizun kolektiboa da. Baga biga iga sentikaria jarri zioten izena. Ezaguna egiten zaizue? Bai! Mikel Laboaren abestiaren izen bera da! 1971ean eskaini zuten zuzenean azkenekoz eta emanaldi hura bideoz grabatuta dago. Bilatu! Disziplina anitzetako kultur talde bat ziren orduan? Bai, hori ere bai, baina ez hori bakarrik. Ez tok amairuren emanaldiak protestarako eremu ere baziren. Frankismoari aurre eginez, euskal kultura eta hizkuntza aldarrikatzeko ekitaldi bilakatu ziren. Eta izenaz, zer, eh? Ez tok amairu? Dagoen eta erabaki zailenetakoa da talde bat izena jartzearena, zergatik hautatu zuten haiek hori? Bada, Martintxoren estutasuna izeneko ipuin herrikoitik atera omen zuten. Bertan agertzen den esaldia da, malefizioak usatzeko erabil daitekeena.
zein iotu zitzaion ordea? Bertsio bat baino gehiago dago. Batzuek diote Jose Antonio Hartzek proposatu zuela, beste batzuek aldiz Jorge Oteizak. Auskalo, baina izen hautatzeko bilera egin zutenean aho batez erabaki omen zuten horixe zela aproposena. Logoa edo irudia ere bazuten, Remigio Mendiburuk egina eta txalaparta bat irudikatzen duena. Logoa eta izena edozein izan da ere, Estoka Amairu taldeak eragin handia izan zuen euskal gizartean. Haiek baino klasikoagoa eta elizkoiagoa zen gizarte bat zuten parez pare, eta kritikak ere jaso behar izan zituzten. Horren adibide da 1970ean gertatu zena. Profesionalizazioaren aldeko apustu egin zuten taldekidek, baldintza duinak eskatu zaien emanaldiak egiteko. Izan zen hori onartu edo ulertu etzuenik, baita aurpegiratu zienik ere. Horixe da Estoka Amairuko kideek zeruko argian plazaratutako agirian salatu zutena. Eztabaida batzuk ez dira gehiegi aldatu, ezta? 2 urte beranduago desegintzen taldea, 1972an. Zergatik? Talde gehienak desegiten diren gauza berarengatik. Haien artean sortu ziren desadostasunek eraginda. Taldeak gizartean izan zuen eragina, baina baita gizarteak taldean ere. Frankismoaren azken urteak ziren, eta lehen ekintza armatuak egiten hasi zen, eta gizartean zeuden iritzi kontrajarriek islada izan zuten taldeko kideen artean ere. Haien bideak banatuta ere, sortzen jarraitu zuten ordea, talde txikiagotan hasieran edo banaka aurrerago. 7 urte soilik iraun zuen Estoka Amairu taldeak, baina Euskal Herrian izan zuen oihartzuna eta itzala ezin luzeagoa da. Gazte inkonformista izandako haiei esker sortuak dira euskal kanta ezagunenetako batzuk, Txoriak txori, Zenbat gera, Salvadorren heriotza, Izarren hautsa. Eta batez ere, zor diegu euskal tradizioa eta sorkuntza berritzaileena uztartzeko ahalegina. Gerora, zientoka artistak errepikatu dute haien formula, garaiei eta aldarrikapen sozialei bizkarra eman gabe. Are gehiago, haiek tradizioa berritu bazuten ere, tradizio bilakatu dira honezkero. Orain beste batzuk dira haiek sortutako hori hartu, egokitu eta birmoldatzen dutenak. Willis Drummond, We Are Standard, Olat Salvador, zientoka dira Estoka Amairuko kideen abestiak bere egin dituzten artistak. Hori izan da dena gaurkoz, urrena gehiago. Estoka Amairuri buruz gehiago jakin nahi baduzue, Wikipedian bilatu edo Zaizoi Bele dokumentala ikus dezakezue. Orain bai, piztu Spotify, Badok, Badcamp edo dena delakoa eta esandako izen batzuk bilatu. Ikusi arte!